Arratsaldeon da ongi etorri da nori. Gaur izango da aurtengo ingurumen jardunaldi honetako hirugarren hitzaldixa. Gaurkoan etorrixaku Arturo Elosegi. Eta bueno, hitzaldixan kontuak komenta horretik hori esateko behian kulturetxeko beko aretuan dauela erakusketia ondiok ikusgai. Gaixa da, zela zan, conocimientos, erabilera tradizionalak eta biodibertsitatea, barkatu. Eta hori, egongo da egunero atzaldeko serietatik 8 arte ikusgai. Eta baita, esateko aurreko asteko bi hitzaldixak, bisak dauzela YouTubeen Oñatiko udala izeneko kanalian ikusgai. Eta gaurko hitzaldixabe bertan ikoku. Eta bueno, hoidan esan da, gaurko izlarixak nezeko gara, be Arturo Elosegi da, EHUko ikertzaile eta irakaslea, ekologian katedraduna, eta bueno, gaur etorri da guri apurtxo bat komentailera basogintzan, Euskal Herriko basogintzan zeintzuk dian etorkizunean eukikun erronkak. Eta bueno, Arturo, eskerrik asko etortiatik, eta beste barik, hitza zuria. Eskerrik asko zuei, guretzat plazer bada guk egiten ditugun ikerketen berri eta emateko aukera izatea. Aipatu zaiatenen hitzaldi emateko hasieran esan ziaten eukaliptuen inguruen egin genduen ikerketaz hitzeitea nahi zutela, baina gero Bergaran izenburu jarri nion da Oñatin ez zutela Bergaran baino gutxiago izan nahi, eta orduan antzeko zerbait nahi zutela. Bueno, hortaz, esplikatuko dizut lehenbizi guk egin dugun ikerketa eukaliptuak ingurunean daukan eragina, eta gero pixkat hortan oinarritutan nik nola ikusten dudan ze egoeratan gauden basogintzari buruz eta zein izan daiteken etorkizuna. Bueno, sarrera denek badakizute. Hemengo basogintza sektorea krisian dago, baina nik esango nuke krisi zarra eta krisi zabala dela. Batetik prezioak gora bera handiak izan dituzte, belaunaldi aldaketak daude, garai bateko baserritarren seme alabek ez dute jarritu nahi beren jardurarekin, eta gero gaitz asko etorri izan dira. Azkeneko famatuena izan zen xingola edo banda marroiarena, baina horren aurretik beste mordoska bat ere etorri ziren. Eta gaur egun Euskal Herrian olako paisaiak ikusten ditugu, izugarrizko matarrasak, eta gero zer etorriko den. Horrek zer pentsatu ematen du, eta nik uste momentua dela pixka bat pentsatzeko luzera zer nahiko genuken eta zer ez genuken nahiko. Bueno, hau bera nik uste pentsatzen aritu izan du direla Legebiltzarrean, eta 2018an Eusko Legebiltzarrak mozio bat atera zuen, eskatuz Jaurlaritzari enkarga zezan ikerketa zientifiko-tekniko bat eukaliptuek ingurumenean zeukaten eraginari buruz. Handik urtebetera gutxi gora bera, Jaurlaritzaritik niri deitu ziaten, esan ez dia nik egingo nuen txosten hori. Eta, bueno, haiekin pixka bat adostuz gero zer eskatzen dute zuten zehazki, ze gure ikerketa taldeak urte desente daramatza hau aztertzen, bueno, adostu genuen baietz guk egingo genula, eta bi gauza begiratuko genitula batetik, zein den bilakaera, nondik noragoa zen, nola ari den zabaltzen edo, zein den gaurko egoera, eta ze eragin duen ingurumenean. Gauza bat argi utzi genuen, ez dugu ikerketa berririk egingo. Ikerketa berri batek eskatzen ditu urteak eta diru asko, eta hauek nahi zuten txosten bat, dagoen informazioa berrikusi. Eta hortarako lau lagun bildu ginen, Aitor Larrañaga da nire taldekidu bat, baita Euskal Herriko Unibertsitatean lanean ari dena, Juan Arizaga eta Carlos Kabida hauek arantzadikoak dira, eta esan dezaket lauon artean argitaratu ditugula gai honi buruz, Euskal Herrian eukaliptuek daukaten eraginari buruzko lanen ehuneko 80 edo 80. Hasi aurretik, inoiz galdetu izan dute, baina zuhaitz guztiak ez aldira berdinak. Zergatik esaten zutez zuhaitz onak eta txarrak daudela. Bueno, berdinak ez. Ze gainera hau planteatzen duenak, gero berak oso argi dauka, intxaurra sartuko duen, pinua sartuko duen edo eukaliptua sartuko duen. Beraz, ustiaketaren aldetik
ez badira berdinak, ez dugu zertan espero ingurumenaren aldetik ere berdinak izango direnik. Eta orduan, 3 arrazoi badira. Batetik, nolako zuhaitza halako basolanak. Zuhaitz batzuk oso turno luzekoak dira, oso bakanka mozten dira, beste batzuk oso turno mutxukoak, oso maiz eta gainera matarrasan moztu behar dira. Batzuk fitosanitarioak eskatzen dituzte, beste batzuk ez. Gero, espezie bakoitzak bere biodibertsitatea dauka. Hemen dauzkatzute 2 kakalardo espezie Europa mailan babestuta daudenak. Honek ze izena dauka, oinatin seguru badu izen bat. Arabako zezena. Bueno. Arabako zezena lotuta dago aritz eta arteekin. Eta beste hau da Rosalia, hau dago lotuta pagoekin. Bai? Ikusten dugunean Europan ze espezie, intsektu, liken, landare, dauden mehatxatuta eta lotuta eukaliptoekin bakar bat ere ez dago. Beraz, eukaliptoak alde hortatik, beste espezie batzuk baino balio gutxiago izan dezakete. Eta gero, gainera, aituko zen duten badagoela habitat arteztarau bat, Europa mailan esaten duna biodibertsitatea eta habitat batzuk babestu behar ditugula, horregatik sortu ditugu Natura 2000 sare hortan dauden lekuak, babesguneak, arazaizkorri esate baterako, eta habitat horietako batzuk dira, adibidez, pagadi azidofiloa. Hemen iturri gorrin daukazutena. Edo altzadi lizardia, edo artadiak. Bai? Dira, zuhaitz mota bati lotutako habitatak. Eukaliptoa ez dago zerrenda horretan. Bueno. Eukaliptoa, batetik, ez da espezie bat, 600 gora espezie daude. Jatorriz dira Australia eta inguruko Ginea Berria eta inguruko lekoietakoak, baina gaur egun, hemen dauzkazute munduan non dagoen sartuta eta 20 milioi hektareatik gora dago landatuta. Bereziki landatuta daude 4-5 espezie oso hazkunde azkarrekoak. Eta hain azkarrazten den zuhaitz batek zer pentsatu ematen du. Ze baratzetan ere oso azkarrazten diren uztak lantzen ditugu, artoa edo dena delakoa edo patata edo, baina baratzak gero ongarritu eta barre egiten ditugu, basoak normalean ez. Eta orduan, atera horrek 1980ko hamarkadan FAOk, nazioarteko edo nazio batuen janari eta nekazaritzarako erakundeak, esan zuen ja, ojo, hemen izan daitezke arrisku batzuk. Eta norbaitek esan izan ditez hori 80ko hamarkadako kontua zen, gaur egun argi dago ez dagoela kezkarik edo ez dagoela arriskurik. Hemen daukazute azkeneko 80ko hamarkadatik, 82tik onera, zenbat artikulu zientifiko idatzi diren eukaliptoen ingurumen eraginari buruz. Eta ikusten duzute, hau gorantza dijoala. Oraindik ere, ikerlariak ari dira hori ikertzen. Eta ikerlariak soilik ikertzen dute gauza bat, pentsatzen baldin badute badagoela eraginen bat. Kezkatuta daudelako. Beraz, kezkak ez dira desagertu. Ze txosten egin dugun, esan bezala egoera alde batetik, eta hortarako, begiratu dugu baso inventarioak, jaurlaritzak eta argitaratzen dituenak, eta galdetu dugu foru aldundietan. Bestetik ikusteko ze eragin daukan, aritu gara behidatzen publikazio zientifikoak. Eta hortarako badago plataforma bat, Web of Science esaten zaiona, eta hori da mundu osoan argitaratzen diren artikulu zientifiko esan dezagun maila altukoak. Hau lehen oso zaila zen esplikatzen gaur koronavirusarekin oso erresa da. Tarteka dituko duzute, txosten bat badagoela esaten duena hidroxiklorokina edo ez dakit zer eraginkorra izan dute daiteken edo ez, baina esaten dute oraindik argitaratu gabeko datuak dira. Gero hori zientifikoek begiratzen dute, eztabaidatzen dute eta balekoak baldin badira datuak argitaratzen dira. Orduan, hauek dira denak baleko datuak alde hortatik, bale? Eta gero gainera galdezka aritu gara Neikerren, EHUn, Arantzadin eta beste leku ikerketa zentroetan. Gauza importante bat da bakarrik begiratu dugula Iberiar penintsulako lanak. Hasi gara Euskal Herriko lanekin hainbeste ez dago, eta orduan pixka bat zabalduz joan gara, esate baterako guk lan desente egin dugu Kantabrian, baina justo Bizkaiko mugan. Eta zergatik ez ditugu erabili Australiako lanak edo Brasilko lanak. Australiakoak ez, eukaliptoa bertakoa da. Orain esplikatuko dut, eukaliptoaren hostoak nahiko toksikoak dira, baina koalak hori jaten du. Bertan evoluzionatu delako, ez? Orduan, zuhaitz espezie bat izan daiteko, ona leku batean eta txarra beste batean. Eta horregatik bakarrik erreparatu dugu Iberiar penintsulan. Eta gero beste kontu bat, eztabaida desente eman ziguna, zerekin konparatu gauza bat, ona edo txarra den ikusteko, beste zerbaitekin alderatu behar dugu. Eta pentsatzen dugu, logikoena dela, munduan eta bereziki Europan,
dauden baso alternatibekin edo, alternatiba forestalekin. Eta orduan, Europan basoak 3 modutan ustiatzen dira. Ustiatzen dira edo eukalipto eta antzeko espezien landaketak, edo pinu, izei eta antzeko koniferen landaketak, edo bertako basoak. Vale? Orduan, eukaliptoa beste hauekin konparatu dugu. Konifero landaketekin eta bertako basoekin. Ez nekazaritzarekin, ze hemen inor ez da hartuak entzen eta eukaliptoa sartzen, edo eukaliptoak entzen eta patata sartzen. Hori ez da Euskal Herrian gaur egun ez da kontua, ez? Txostena publikoa da, hasieran guk Jaurlaritzari entregatu genion, gero hauek publiko egin zuten, eta gero txosten horren bertsio pulituago bat, zientifikoago bat, argitaratuta dago Munibe aldizkarian, eta hori ere doainik topatu dezakezute interneten. Bueno, zein da egoera? Egoera da, Euskal Herrian oso azkar ari dela edatzen eukaliptoa. Azkeneko 3 hamarkadatan 4 bider handitu da bere estaldura. Guztira oraindik eaen 3 dolako zerbait estaltzen du, ez da izugarri, baina Bizkaiko kostan bereziki, ez dakit Marurin 150 baino gehiago da, Terrenosaren 150 baino gehiago, Lemoiz, Bakion eta antzekoa. Eta poliki lehen bereziki zegoen Kantabriako mugan eta Bizkaiko kostan, hori Lemoiz eta Bakio eta zona horietan, eta gaur asko ari da sartzen. Esate baterako, Elgoibar, Mendaro, Eibarren, Oiartzunen, Hernanin izugarri ari da sartzen, eta bereziki pinua moztuala. Ikusi da bandamarroiarekin, pinuak etorkizun beltza duela, eta jabeta asko eta asko ari dira pinuak kendu eta eukaliptoa sartzen. Gaur egun, eukaliptoa Euskal Herrian erabiltzen da guk dakigula bakarrik paper fabriketarako. Beste leku batzutan, beste gauza batzuk egiten dira hemen ez. Eta mozten dira 13-15 urtetik behin, gogoratu pinua 40 urtetik behin, 35-40 urtetik behin mozten zela, aritza 120 edo 140 urtetik behin, ez? Espezie bakoitzak bere zikloa dauka. Diferentzia bat badago eta da eukaliptoa moztu eta berriz ateratzen da motzondotik, enborretik. Berriz ere, mozten dira, 3. aldiz ateratzen da enborretik, eta orduan jabai egiten dute moztu eta enborrak atera egiten dituzte, jazartuta daudelako. Beraz, 15 biderriru, 45 urtetik behin edo 40 urtetik behin, gutxi gora bera, zainak ere ateratzen dituzte, eta orduan izugarrizko makina handiak sartu behar dituzte, hori dena lur guztia arrotzeko. Beste gauza garrantzitsua da, gero eta gehiago lan egiten dela prozesadorarekin. Garai baten, baso mutilak ibiltzen ziren gora eta bera kableekin eta egurrak eta barrek hartzen. Gaur egun izaten da pertsona bat edo bi motozerrarekin, bota, eta beste bat alako makina handi batekin makinak egiten du enborra hartu, zatitu eta kargatu. Eta orduan, kontua zer da, makina horrek iritsi behar duela zuaiz guztietara. Kablerik ez da erabiltzen. Eta orduan, mendibide asko egiten dituzte. Oso pista sarez denso egin behar dute. Beste gauza bat ikusi duguna da, garai baten, baserritarrek zeukaten hektarea bat hemen, hektarea terdian, hektarea erdi bat beste leku batean, sail txiki asko ziren, eta horiek ari dira batzen. Eta gero eta gehiago ikusten dugu olako gauzak. Aran oso bat, bailara oso bat, batera moztuta. Eta berriki ikusi dugu gainera, enpresa batzuk ari direla lurra erosi eta erosi. Eta beste kanpoko enpresak, Kantabriatik ari dira enpresak etortzen, hemengo lurrak erostera eukaliptoa landatzeko. Bueno, ze eragina du honek, zer ikusi dugu gure ikerketa honetan. Ja, lehen esan dizudan bezala, FAOk esaten zuen kontuz, hain azkar ustiatzen den zerbaitek arriskuak ekar ditzake. Euskal Herrian ez daukagu daturik kontaz, lurraren emankortasuna galtzen den edo ez, baina Portugalen eta Galizian bai gauza bat ikusi dute, eta da, eukaliptuak egiten duela lurra hidrofoboagoa. Honek zer esan nahi du? Eukaliptuaren ostoak daukan usain hori dator osto barruan dauden olio batzutatik. Nahiko koipetsua da ostoa. Eta ostoiek egiten dute lurra koipez estali, orduan euria egiten duenean lurrak ez du ura txupatzen, ura errekara dijoa, eta beraz euria asko egiten duenean uholde handiagoa daude normalean baino, eta kontrakoa. Euria gelditu eta segituan ur maila asko jisten da. Iturriak erresago agortzen dira beste lekutan baino. Gainera, ikusi da orbela toksikoa dela, hori lehen aipatu dizuet. Gero kontatuko dizuet guk egindako esperimentu zehatzak. Eta gainera dauzka sustantzia alelopatikoak. Horrek zer esan nahi du? Beste landaren
hazien ernalketa galerazten duela. Hau da, ezkurrak, ez dakiz lore baten haziak baldin badabe lurretan ez dira ernaltzen. Eta hain zuzen, proposatu izan da lanen baten, erabiltzea eukalipto ostoa herbizida moduan. Ez dakit, ona den, txarra den, baina batzuk hasi dira probak egiten. Bueno, hemen daukazute, ez daude datu gehiegi, baina batzuk bai, nola egiten dien eukaliptoak mikrobion komunitateari. Hemen dauzkagu Galizian egindako lan badau, erretako ariztiak, erregabeko ariztiak, ikusi nahiko hurbil daudela, eta hemen eukaliptadiak, nahiko urruti. Ez nahi sartuko detailetan, baina honek erakusten duena da eukaliptoak gehiago eragiten diola lurreko mikrobioi sute batek baino. Lehen esan bezala, pista asko egiten dira, matarra mozten da, eta ez dakigu zenbat lur galtzen den. Ez dago ikerketa bakar bat ere Euskal Herrian, eta hau iruditzen zaigu egin beharko litzateken zerbait dela, nahiko gauzak ezkagarria izan daitekela. Landarediari eta begira, eukaliptoa nahiko berezia da, oso itzal gutxi egiten duelako ostoak, hola dilindan jartzen dira, zintzilik eta vertikalki, eta orduan hori oso desberdina da bertako basoek daukaten, badakizute udan, baso oso epela izaten da, oso freskoa egiten da, itzal asko daukalako, eta horrek bertako landarei eta eragiten dira. Datu gutxi dago landarediaz eta ontsu ez Euskal Herrian, baina Galizian ikusi da eukaliptuek oso liken gutxi izaten dutela. Hemen dauzkatzute eukaliptu gazteak, ertainak eta zarrak, pinudiak eta baso naturalak, eta eukaliptuetan daude 164, 89 liken gutxiago. Alde hortatik oso pobreak dira biodibertsiaren aldetik. Eta berdin, belarrak, espezie kopurua da 140 txikiago, ariztietan eta eukaliptuetan. Beraz, alderdi bertatik nahiko pobrea da. Perretxikutan ere ikusi da askoz ere gutxiago izaten dela eukaliptuetan bertako basotan baina. Anfibioei buruz, bai, oso datu interesgarria daude, bereziki Maider Iglesiasek tesia egin zuelako zortan. Hauek arantzadikoak dira, eta lehenengo gauza egin zutena zen konparatu eukaliptuetan, pinuetan eta ariztietan ze anfibio dauden. Anfibioak badakizute igelak, arrubiak, uandreak eta olakoak. Eta hemen daukazute zenbat anfibio topatzen zituzten hektareako, eta hemen zenbat espezietakoak. Eta orduan, ugaritasuna, anfibio kopurua 180 jaisten zen. Eta espezie kopurua 150. Eta hauek egin zuten gauza oso interesgarri bada, galdetu zergatik. Bale, anfibio gutxiago daukagu, zein da problema. Eta galdetu zuten, ezote da osto horiek toksikoa direla, bakizute igelek eta oso azal suabe daukate, hortik dena sartzen zaia, eta gian ostoaren pozoi horiek kalte egiten dite igelei eta bar. Eta orduan, hori ikertzeko egin zuten da zen, hemen dauzkatzuten olako balde hauetan sartu, kasuentan daukazute uandre palmatua, putzutan eta asko ikusiko zen duten olako anfibio txiki bada, eta hemen daukazute, olako putzu baten dago ura aritz ostoekin. Aldamenekoan ura pago ostoekin, ura pinu ostoekin, ura eukaliptu ostoekin. Uandre palmatuak izen dauka, ez da osongi ikusten baino, atzeko hanka hauetan olako atek bezalako hanka dauzkalako. Mintzak dauzkalako, palmatutako hanka dauzkalako. Hau da, arbat, aritz uretan nazitakoa, eta hau da, arbat, eukaliptu uretan nazitakoa, eta hemen ez dago mintzik. Hau da, deformatuta dago bitxori. Garapenean, arazoak dauzkate, bakarrik, osto bateko uretan, edo beste ostoaren uretan azte utxagatik. Eta ez hori bakarrik, gainera, hauek ikusi dute, polikiago azten direla, zapaburuak kasuentan, igelenak eta txantxikuenak eta arazoak dituztela baitare sistema immunitarioan. Orain sistema immunitarioaz asko dakigu, ez da bakarrik guretzat importantea, anfibioentzat ere bada, eta problemak dauzkate. Hegaztiari buruz, hainbat lan bai egin dira Euskal Herrian, bai Aitor Galarzak edo Jose Luis Telleriak eta Arantzadiko Arizagak eta barrek, Iobek ere badauka jarraipen sare bat, eta ikusten duguna da, 175 edo espezie gutxiago daudela, hemen berriro ere eukaliptuak, pinuak eta bertako basoa. Askoz ere, hegazti espezie gutxiago. Eta gainera, askoz ere, xomorro gutxiago topatzen da. Hemen dauzkatzute beldarrak dira, badakizute tximeleten larbak, eukaliptuetan, pinuetan,
eta aritzetan. Aritzetan asko ere beldar gehiago dago, guretzat beldarrak problema badira, baina txorientzat beldarrak dira bere jan nagusia. Eta zer gertatzen ari da hor, bueno, segurazki, lehen esan bezala, ostotoxikoena bada importantea, baina gainera eukaliptadiak oso maiz mozten dira, oso gazterik direla zuhaitzak, eta badakizute hegazti askok behar dituztela zuhaitz enborzuloak, esate baterako kaskabeltxak, kabia egiten du enborzuluetan, eta beste espezie pila batek. Edo okilek behar dituzte enborlodiak, bestela zuloa egiterakoan enborra erori egiten delako, hautsi egiten delako. Orduan ikusi dena da, bereziki falta direla basoko espeziak, basoko tipikoak. Hau da, txepetxa eta txantxangorria eta non topatzen diren horiek hor ere topatzen dira, baina basokoak direnak falta zaizkigu. Ugaztunari buruz, Euskal Herrian ez dago datu bakar bat ere, Portugalen eta Galizian emaitzak ez dira bat ere argiak, ez nahi sartuko hau esplikatzen, gero nahi baldin badu bakarren batek, baina hemen dauzkadugu aristiak, pinudiak, eukaliptoak eta akaziak, eta zenbat xagu eta holakoak, zenbat azeri, katu eta zenbat xagusar eta, ez da diferentzia hondirik ikusten. Eta uste dugu bereziki ez da diferentziarik ikusten karniboroetan, eta uste dugu dela animalia hauek asko mugitzen direlako. Landareak ikusteko, joan gaitezke eukalipto zail batera eta ikusi azpian ze landare dauden. Eta aldamenean daukagu arizti bat eta konparatu dezakeguango landareekin. Baina goizean ariztian ikusi dugun, eukaliptoetan ikusi dugun azeria, handik minutu batera ariztian dago, handik minutu batera dago, handik 10 kilometrora, asko zeremu handiagotan ibiltzen dira. Eta orduan zaila da, horiek lotzea landaredi mota batekin edo bestearekin. Ibili gara, inoiz galdetu izan du diote, eta eiza zer? Basurdeak eta orkatzak eta hori askontzat oso garrantzitsua da. Eta ez dago datu bakar bat ere, nik behintzat ez dut topatu. Baina, edo berdin usuak, oilagorrak nahi zuten da. Baina susmoa da, bere zain pobrea den baso mota, beste landarerik ez daukandea eta bar, ez ditekela hauentzat ere oso aberatsa izan. Pentsatu esate baterako pinuetan, oso ituta zaudete pinuak ikusten, pinua landatzen da, mozten da, basoa dena soil gelditzen da, pinua landatzen da, eta pinupean berriz etortzen dira gaztainak, aritzak, horlakoak, eta horiek frutua ematen dute 40 urte, pinua moztu baino lehenago hasten dira ja, ugaltzen pixka bat. Eukaliptoa hain maiz mozten denez, azpian ia ez du ezer ateratzen duzten, edo denbora oso gutxi ematen du horretarako. Hau da nire gaia. Nik ibaiak aztertzen ditut eta urteak daramatzagu eukaliptoak aztertzen. Zergatik, bereziki Bizkaiko mendebaldean eukalipto asko daudelako eta ibaiak oso lotuta daudelako inguruko basoarekin. Hemengo errekaunden kalitatea lotuta dago arroan egiten denarekin. Orbela izaten da errekako xomorroentzako bazka nagusia, ez dakit honek oinatin izenik badu, edo ez, gurean ur zorria da, dira holako ganbatzeko batzuk, hemen seguro harrikurutzeko inguru hortan eta asko daudela, eta hauek batez ere jaten dute orbela. Hauek ez azki inori inporta, baina amorrainei bai, amorrainak hauetaz bizi dira. Bai? Eta gero baitare, guk hau asko ikertu duen zerbait da, badakizute, egurrila basoan garrantzitsua dela, okila eta alakoentzako, erreketan ere egurrila oso garrantzitsua da amuarrain eta beste espezie askorentzat. Eta horregatik guztia batik, haritxu izan du gara hau aztertzen. Lehenengo gauza da hidrologia, nola aldatzen da? Lehen esan ditzu lurra egiten dela koipetsuagoa, eta horrek eragina izan dezakela erreketan. Eta, datuak badaude, baina ez da erresa datu horiek Euskal Herrira ekartzea. Hau asko aldatzen delako klimarekin, lurzoru motarekin eta beste mila gauzekin. Baina, mundu mailan egindako lanek esaten dute eukaliptoak okerragoak direla hidrologiarako gehiago aldatzen dutela ibaien emaria pinudiek eta noski bertako basoek baino. Baina pinudiek baino bai. Eta Europa mailan egindako beste lan batek esaten du, Europan hidrologia okerren daukaten errekak dira konifero landaketa dauzkaten errekak Eskandinavian eta eukalipto landaketa dauzkaten errekak Europako hegoaldean. Euskal Herrian esan bezala ez dago lanik kontaz. Lehen esan dizuet, toksikoa direla hosto hauek, eta, guk esperimentu asko egin ditugu, ekartzen ditugu hostoak laborategira, holako xomorroak harrapatza ditugu, eta jartzen ditugu hor.
Xomorro gehienek ez dute eukalipto hostoa probatu egiten, batzuk jan bai eta gero hil egiten dira, beste batzuk hilez, baina larri biltzen dira. Ez? Orduan, ikusten da, hemen bizi diren erreketan bizi diren xomorrentzat berez nahiko txarrak direla. Baina, klar, hori laborategiko kontu bada. Benetan errekan ze gertatzen da, ez? Mendian ze gertatzen da. Bueno, hemen dauzkatzute, 5 erreka pare, beltza da aristipean dijoana, txuria da eukaliptopean dijoana, eta bestela, alik eta antzekoenak topatu genitun. Ez? Tamaina berekoak, oso antzeko geologia, eta bar. Eta hemen konparatzen duguna da zenbat, orno gabe dagoen, zenbat xomorro, hemen beste bat. Ez? Eta ikusten da, 123 gutxiago daudela, eta 111 espezie gutxiago. Hau da, pobreagoak direla erreka hauek. Eta ez hori bakarrik ikusten da baitare, ez daukat hemen, baina beste batzutan ikusten da, polikiago azten direla. Hau da, bertara iristen den orbela, ez da janari ona. Eta Galizin, hau oso lan interesgarria da, hemen daukazutena da, arroaren ze azalera dagoen eukaliptuz estalita, eta hemen zenbat familia xomorro dauden bertako erreketan. Eta hasieran ez dago asko, ez da asko aldatzen, baino maila batetik aurrera asko erortzen da eukalipto xomorroen familia kopurua, espezie kopurua. Vale? Horrek esan nahi du, eukalipto gutxi batzuk ez dutela asko aldatzen kontua, baina eukalipto asko sartzen baldin badira asko aldatzen dela. Beste gauza bat, aztertu duguna da, lehen esan dizuet, orbel hori dela xomorra hauen bazka nagusia. Eta orduan, hau nola aztertzen dugun? Hartzen ditugu hosto batzuk, sartzen ditugu sarezko poltsa batzutan, eta poltsa hori errekan uzten dugu. Handik hilabete batera bueltatzen gara, eta ikusten dugu zenbat janduten bertakoek. Eta hemen daukazute berdin, 4 errekapare, txuria da, kasu honetan, aristia, grisa, eukaliptoa, eta jarri dugu ez aritza eta ez eukalipto hostoak, ez jarri dugu dagoen hostorik onena bitxo gentzat, eta hori da altza. Altza izugarri gustatzen zaia. Eta ikusten duguna da, zenbat janduten, aristipeko erreketan jan egiten dutela, eukaliptopeko erreketan ez. 170 gutxiago jaten dute. Horrek zer esan nahi du? Bazkarik onena eman dere, ez dira gai aprobetxatzeko. Horrek erakusten digu ekosistemak ez duela oso ongi funtzionatzen. Guk ere jakin nahi genuen zerk eragiten zuen hori, eta egin genuen esperimento esan dezaken munduan behin bakarrik egin dela guk egin dugu Bizkaian. Hartu genitun 2 erreka, eta hemen ikusten duzuten bezala sarez estali genitun guztu. 2 erreka txiki ziren. Eta sarez estali genitun orbelik ez sartzeko. Eta guk, gero sartzen genuen orbela, hemen genukan kontrol bat, hor aristitako orbela sartzen genuen, eta hemen eukaliptaditako orbela sartzen genuen. Eta ikusten genuen nola aldatzen ziren bertako komunitateak. Eta ikusten genuen, espezie kopurua 120 gestentzela, animalien bitxoen ugaritasuna 137 eta biomasa 150. Hau da, orbel bat edo beste sartze utxarekin, diferentzia oso handiak topatzen genitun. Horrei erantzi bertzaio gero matarrasak, pistak eta beste gauzak. Vale. Lehen esan dizuet, egurrila oso importantea dela, eta hemen ere aztertzen dugu, hauek dira pinudiak, eukaliptadiak, askoz ere egur hil gutxiago daukate, bertako basoen azpian pasatzen diren errekek baino. Eta gainera, lokatz askoz ere gehiago. Lehen esan dizuet, askotan ikusten ditugula holako matarrasa handiak, horrek eskatzen du makinak gora eta bere ibiltzea, eta erreka txokolate kolorekoa. Bueno, gaur zuen erreka ere nahiko ikusi dut. Bai? Hau da, aranontatik, bailarontatik pasatzen den erreka, 2000 hektarea moztu zituzten jarraian, eta ia urte betez erreka gontzen txokolate kolorekoa. Zen errekasto txiki bat, baina hau da, aguera erreka behian dagoen ja ibaikozkor bat, eta ez dakit ikusten den argazkia, baina olako lokatza dago. Hor normalean izokina izaten da urte hartan ez, amuarraina izaten da urte hartan ez, Martin Arrantzalea, Urzozoa, denak desagertu ziren. Eta hori gainera denboran zehar mantendu egiten da. Ezakit ea ezautzen zuten Bizkaian, hau da eako erreka, abuztuan ateratako argazkia da, orain 2 urte, eta astebete dela zeraman euririk egin gabe, erreka baju dago, urgutxi darama, eta uer dago. Bai? Eta ean ez dago ezer, basoa besterik ez, ia dena eukaliptoa. Beraz, uertasun hori hor mantentzen da.
Eta hori errekentzako oso txarra da, eta ez bakarrik errekentzako, gero hori oso txarra da, ur hori erabiltzeko, problemak ematen ditu. Eta arrainentzat oso habitat kaskarra. Beste gauza, aztertu izan duguna, edo begiratu duguna, ze azterketa egin diren, eukaliptuak eta suteak, Euskal Herrian ez dagoen daturik, baino badakizute Galizian eukaliptu asko dagoela eta sute asko, Portugalen ere bai, denak ikusi ditugu irudi oso kezkagarriak eta entzun izan dugu horri arretasko jarri diotela. Eta egia da eukaliptua sutara moldatutako espezia dela. Berez Australian sute asko dago eta eukaliptua asko erretzen da, errex. Eukaliptuak sua zabaldu egin dezake, zer badakizute azala nola olako tira batzutan bezala zintzilek geratzen den. Orduan, sute badatorrenean sortzen diren zurrunbilo horietan azal hori aireak eramaten du eta horrekin sugarrak zabaltzen dira batetik bestera. Hori ikusi izan da. Baino, ikusi duguna baitare, da zuhaitz mota garrantzitsua dela, baino ez dela gauza bakarra. Beste faktore askok ere jokatzen dutela. Esate baterako, Kantabrian eta Bizkaiko kostan antzeko paisaia dago, mendiak, geologia, klima, bietan antzera dago eukaliptoa, eta Kantabrian asko zere sute gehiago dago. Uste dugu horrek Bizkaitarren eta Kantabriarren gaineko zerbait erakusten digula. Ez dela bakarrik espezia. Baina dena dela, hau Bizkaiko argazki bada. Neri etxea gustatzen zait, baina ni horrez nintzateke gustura biziko, lasai ez behintzat. Hain erre daiteken baso bat etxetik hain hurbil eukitzea, niri ideia txarra iruditzen zait. Beste kontu bat, eta ja honekin eukaliptuen txaparekin hasiko naiz bukatzen, begiratu izan dugu baitare beroketa globala, badakizute klima aldatzen ari dela, eta esan izan da, eukaliptoa oso azkarrazten da, beraz karbono pila bat hartzen du atmosferatik. Baita ez. Karbono pila bat hartzen du bai, baina gero, karbono hori zertarako erabiltzen dugu. Hemen udaletxean eta unibertsitatean seguro badirela, orain da 600 urte jaio ziren aritzen enborreken egindako abeak, eta oraindik hor daude. Eta espero dugu beste 200, 300 urtetan hor mantentzea. Eta eukaliptoarekin egiten duguna da batez ere papera. Eta paperak oso biziraupen laburra dauka. Eta gero gainera oso importantea da, ez bakarrik enborretan zenbat karbono dagoen, baizik eta zenbat karbono dagoen lurrean, orbelean eta berretarduan, hori analizatzen denen ikusten da ez. Eukaliptuak ez dutela klima aldaketaren aurre egiten laguntzen, baizik eta kontrakoa. Eta hau da Bizkaian egindako ikerketa bat, gorrin dago bertako basoa mantenduko balitz, ez barkatu, berdea da orain dagoen bezala, gorria da dena bertako basora pasatuko balitz, eta urdina da eukaliptora pasatuko balitz, hauek dira urteak, 150 urtetan, eta hau da zenbat karbono metatuko litzateken da, hasieran ez dago diferentzia hondirik. Baina denbora zenbat eta gehiago pasa, bertako basoak gero eta karbono gehiago metatzen du, gero eta hobea da klima aldaketari aurre egiteko, eta eukaliptoa gero eta txarragoa. Datu pila bat erakutsi izkitzuet, askoz ere datu gehiago badaude, esan dizuet, 100 gora artikulo zeudela, eta horiek denak irakurtzen eta gure lanak izan genituen. Baina azkenen batik gelditzen zaiolako mareatuan edo xamarra gelditzen da, zein da ondorioa. Orduan ondorioa ikusteko egin genuen hemen daukazuten taula, ez duzute ikusiko baino berdin du, lerro bakoitza dalen aipatutako aldagai bat, hegaztiak, karniboroak, hidrologia, ez dakiz zer, bai? Eta hemen dira konparazioak. Hemen Euskal Herriko lanak eukaliptoa bertako basoarekin alderatuta, eta hemen eukaliptoa pinuekin konparatuta. Eta hau penintsulako beste lekuetan eukaliptoa bertako basoekin eta eukaliptoa pinudiekin. Koloreak. Kolore urdina da eukaliptoa hobea denean, askoz hobea. Berdea da pixka bat hobea. Grisa da ez hobe eta ez okerragoa. Horia da pixka bat okerragoa eta gorria da askoz ere okerragoa. Puntu kopurua puntu bat, da hontaz lan bakarra dagoela, beraz ez gara gehiagi fiatzen. 2 puntu lan batzuk badirela eta 3 puntu ez, hori oso ondorio sendoa dela. Orduan begiratu besterik gabe koloreri. Esan dizuet urdina askoz hobea. Ez dago puntu urdin bat. Badaude puntu berde pare bat, beti pinuekin konparatuta. Aldagai txikiren baten esate baterako lurren dagoen aluminio kantitatean, aluminioa toksikoa izan diteke, eukaliptoak dauka pinuak baina pixka gutxiago. Baina nik hemendik ateratzen dudan ondorioa da, horia eta gorria.
Horrek esan nahi dena da, ingurumenari begira, eukaliptoa dela pinua baino okerragoa eta bertako basoa baino asko zera okerragoa. Aldagai guzti hauei begira. Nola aldatuko dau denborarekin? Bueno, batez ere zenbat eta gehiago edatu, eragina handiagoa izango da. Imaginatu paisaia hontan, norbaitek sartzen duela hemen eukalipto sail txiki bat. Bertan topatuko dituzute inguruko txoriak, landareak eta bar. Tarteka iritsiko dira barrura. Baina, den eukaliptoa denean, inguruan berriz ere eukaliptoa izango da, eta orduan ezin sartuko da. Eta baita ere zenbat eta denbora gehiago. Pasamen daukazute eukalipto sail bat, lehen belardea zen lekuan, eta hemen pinua moztu eta eukaliptoa sartu dute. Hasieran hemen bizi dira, pinudi hortan bizi ziren zizare guztiak, intsektu guztiak, edo daude pinudi hortan bizi ziren landare guztien haziak. Baina batzuk ez dira gai izango eukaliptu baso hortan bizitzeko, eta orduan gero eta espezie gutxiago izango ditugu, zenbat eta denbora gehiago pasa. Berdin lehen esaten dizuen, lurraren emankortasuna galdu daitekela, eta zenbat eta denbora gehiago pasa, olako ustiak eta intensibo batekin, arriskua handiago izan daiteke. Bueno, onderaino egin dugun ikerketa, eta ausartuko nitzake esatera, ikerketa honek ez daukala zalantzarik. Nahi baldin bauzute eztabaidatu dezakegu, begiratu ditzakegu artikuluak, ze punturaino ongi interpretatu dugun beste baten lana, ez ongi diseinatu dugun esperimentua, estadistika ongi aplikatu dugun, baina hor sinetsi da zute hortaz badakit. Hortara dedikatzen gara. Hemendik aurrera pixka bat egin nahi nuke hori ikusita, pentsatu nola iritsi gara onera eta hemendik aurrera zer egin dezakegu. Eta nola iritsi garen onera, gogoratu behar dugu, hau askotan gogoratzen dute forestalistek, 20. mendearen hasieran oso baso gutxi zegoela Euskal Herrian. Foru aldundiek sortu zituzten mendi zerbitzuak eta beren obsesioa lehenengo izan zen egurra behartzen. Eta orduan hasi ziren azkunde oso azkarreko espeziak bultzatzen, bereziki insignis pinoa, baina baita ere alertzeak eta beste mordoska bat. Gerra ondoren bi gauza gertatu ziren oso garrantzitsuak. Bata, baserriak hasi ziren usten. Hemen asko zaudete, kalean bizi zaretenak, tailerrean lan egin dezutenak, eta segurazki basoan jaio zinetenak. Basoan baserrian jaio zinetenak. Vale. Eta orduan, garai baten ibiltzen ziren iratzelekuak, belardi txarrak eta bar, utzi egin ziren. Baina jende hori gainera baserritarrak ziren, eta ohituta zeuden lanean, tailerretik atera eta zenbat gero baserrira, zeuzkaten bi behiak jestera. Edo zenbat asteburuero lanean basora. Eta orduan zer egin zuten? Lurra sasiak hartu etzezan, pinua landatu. Eta gero beste gauza gertatu zen, eta zen nazioarteak Espainiari enbargoa egin ziola. Gerra aurretik, Euskal Herriko paper fabrikek importatzen zuten paper pasta Finlandiatik. Gerrarekin hori debekatu egin zen, gerra ondoren. Eta orduan hasi ziren bertako egurra erabiltzen. Orduan hasi ziren hemengo errekakolako aparra eta eran baten lehenagotik nahiko garbi zeuden. Orduan, pinuaren aldeko apostua egin zen, baina pinua zen besterik gabe egur kaskarra, paperetarako eta gutxi gehiagorako balio zuena, eta batzutan presiona ematen zuena. Baina presiona ez baldin badugu kontutan hartzen baserritarrak sartutako orduak. Hori oso garrantzitsua da, ze baserritarren horren seme-alabek edo bilobek ez dute nahi, ez dakite, eta ez dute kapazidaderik nahiko balute ere basoiek kudeatzeko. Eta orduan egin behar dute norbait kontratatu. Eta atxonak sartu zituen orduak ordaintzeko, diru asko behartzen. Berak ez zuen kontutan hartu hori, baina hori horrela da. Orduan, hemen daukazute pinu insignisaren estalduran, nola aldatu zen, hau da 20. mendearen hasiera, hau da 50. hamarkada, eta ikusten zute, nola iritsi zen Bizkaia eta Gipuzkoa ia osoa pinuz estalita egotera. Insignis pinuz berezik. Eta nik uste dut, baserritarrek ere zerbait ikasi izan baldin badute da dibertsifikatzea. Askotan esaten da, arrautza asko saskiberean arriskutsua dela. Eta arrautza guztiak sartu ditugu saskiberean. Beste gauza bat, nire ustez esplikatzen duena non gauden, da lur publiko eta lur pribatuetan Gipuzkoan eta Bizkaian oso antzeko gauzak egin direla. Araban eta Nafarroan ez. Araban eta Nafarroan pribatuek askotan pinua daukate,
baina mendi publikoak, herri lurrak izaten dira, denak pagoak, aritzak eta olakoak. Hemen daukazute, zenbat bertako baso dagoen eta zenbat landaketa mendi publikoan, 155 da bertakoa eta 155 landaketa. Eta pribatuetan 128 eta 72. Ez da diferentzia hondigirik. Inor badaki hau publikoa da pribatua den? Ezin da jakin. Bueno, hau publikoa da, hau Handatza mendia da, Usurbilen dago, eta diputazioarena da, eta dena pinua da. Bai? Eta ez bakarrik hori, gero kudeaketa intensifikatu egin dugu. Urte askotan egin dena da espezie bakar batez. Gainera espezie horren hobekuntza genetikoa egin da eta klon gutxi batzuk landatu dira. Bai? Pinu guztiak klonikoak izan dira. Beste gauza bat egin duguna, nire ustez gaizki, eta da arazoen aurrean begiak itxi. Hauek dira Bizkaian, 80ko hamarkadan Jose Miguel Edesok egindako ikerketak. Begiratu zuen zenbat lur galtzen zen, baso helduan, 0, mozketa arina zenean 9 tona hektareako eta urteko, eta mozketa gogorra zenean 102 tona lur galtzen ziren urte beten hektarea baten. Eta hori astakeri bada. Ze gertatzen da, berak hau argitaratu zuen, eta batek pentsatuko luke, bueno, baso jabeak hasiko ziren asko kezkatzen eta aldatzen beren kudeaketa, ez? Hain zuzen Edesok, ja nazkatu egintzen eta esan zuen sektore honekin ez dut karrerarik ateratzen, ari nahiz esplikatzen, gauzak hobetu egin behar dituztela beren mesedetan, eta ez diate kasurik egin nahi. Eta hau da, aurtengo matarrasa bat, nik esango nuke, hau nahiko gogorra iruditzen zen ere. Baina ez hori bakarrik. 2018an kolpe sorpresa, banda marroia agertu da. Inork ezin zuen espero. Zatezu, bueno, banda marroia 20 urte lehenago bazen. Banda marroiak 5 urte lehenago Euskal Herrian pinudi asko zituen erreta. Baserritarrik bada hemen? Aldin bada, bakarren batek abisua jaso du, ojo, hemen badago gaixotasun hau. Zuk ikusi zer egiten duzun, nik ez dizut esango, baina jakintzazu behintzat gaixotasun hau badagoela. Horren arabera zuk erabaki merezi dizun pinu insignisa edo beste zerbait landatzea. Nik uste inork ez duela mezu hori jaso. Baserritar txikiri behintzat ez dut ezagutzen mezu hori jaso duenik. Baina ez da lehenengo kasua. 2006an izan genuen fusariona. Fusariona legez, da beste gaixotasun bat baitere pinudi asko galdu zituena Euskal Herrian, bereziki Gipuzkoan, eta fusariona legez deklaratu egin behar da, legeku baten azaltzen baldin bada, esan egin behar da, nazioarten deklaratu behar da, eta orduan kuarentena bat jartzen zaio bertako egurrari eta bar. Gauza bera, 2006, 15 urte lehenago datuak bazeuden. Eta tarteka bakarren batek galdetzen bazu nahizu, nire aldamenikoaren pinudia gorritzen ari da, eta kezkatzeko gauzatea, gizena, lasai horrei buelta emango dio. Eta bestela norbaitek abisua jaso baldin badu, esan dezala. Orduan, hori hortzegoen eta ez diegu erreparatu. Ez da bakarrik ez diegu erreparatu, baizik eta izkutature egin izan dutela batzuk. Gero beste gauza bat, eman dugu sektorearen irudi faltsu bat. Hemen daukazute, mendi sail bat, PEFC hori da jasangarritasun labela. Zeukana eta mantentzen duena. Zuen informaziorako bi hauek dira, bi kotxe diputazioarenak, diputazioko errepide sailarenak oso kezkatuta zuen, noski, hor, ez dakin eri, iruditzen zait, izugarrizko malda hortan, oso kezkatzeko dela olako matarrasa handia egitea ez, eta hori jasangarria da. Eta gainera, hau, lur publikoa zen, kutxarena. Kutxa, Gipuzkoako kutxa, oraindik publikoa zen, edo guztiz publikoa zen garaian. Beste gauza bat, beti azpimarratu da, pinudiak eta direla baserritar txikienak. Eta baserritar txiki askok pinudia dauzkaten, bai. Baina hemen daukazute, Gipuzkoako pinudien sailkapena. 0 eta 5 hektarea tarteko sailak, eta 0 eta 5 hektarea ja, eskorra da, pinudien 12 bakarrik dira, 5 hektareatik berakoak. Eta pinudien 53, erdia baino gehiago, dira 20 hektareatik gorako sailak. 20 hektareako saila ez da baserritar txikia, barkatuko didazute. Esan izan da baita ere, pinuak zenbat diru eman dion baserritarrari eta zenbat baserri salbatu den pinuari esker. Nik kontrako esango nuke. Nik pinu gehien ezagutzen dut baserri gutxien gelditzen den lekuan.
baserria mantentzen baldin bada, larreak eta izaten dira, negutegiak izaten dira, beste gauza batzuk izaten dira, pinu batzuk ere bai. Hemen daukazute, zenbat landaketa dagoen, eta zenbat aldatu den ardi eta behi kopurua Gipuzkoa eta Bizkaiko eskualdeka. Debagoien ez dakit uitatik zein den. Ez? Eta ikusten da zenbat eta hazienda gutxiago, zenbat eta ganadu gehiago galdu, orduen eta pinu gehiago dagoela. Beraz, pinuak ez du baserritarrik salbatu. Pinuak diru eman dio bereziki lur asko zeukanari, edo bereziki baserria utzi duenari. Aipatzen da baita ere, ze diruk eman ditun. Bai, oso tarteka bai. Hemen daukazute pinu gurreren prezioa ez da ikusten, baina hemen gabiltza 80 euro metro karratua, eta hemen gabiltza 50 euro metro karratutan. Orduan, klaro, azkeneko 40 urtetan, prezio onena eginduna bakarrik gogoan hartzen baldin badu, jo, kriston dirutza mantzun. Baina gogoratzen zute pinua soilik saltzen zenean obratako tabloiak egiteko eta paleak egiteko. Horrek dirua, batzutan eman izan du, askotan oso gutxi eman izan du. Askotan egin diaten galdera, alternatibarik bai aldago. Bueno, egintzazute bidai txiki bat. Euskal Herria, Bakio, Aia eta Sara, hiru herri antzeko paisaia daukatenak, mendiak hiruetan baserritarrak gaude, hiruetan daude unibertsitateko irakasle pelmak, hiruetan daude herri lurrak eta lur pribatuak, Bakiok, ia dena eukalipto edo pinuz estalita dauka, berezik eukaliptoz. Baita herri lurrak ere. Eta Bakio turismotik bizi da. Orduan, nola erabakitzen du udal batek, turismotik bizi den udal batek, bere herri lur txiki horietan, herritarren mesedetan egin dezaken onena dela pinua edo eukaliptoa landatzea. Neri kosta egiten zaitu lertzea. Aian, antzeko zerbait, baina aian beste dibertsitate bat ikusten da denetatik badago, eta Saran, bertako basoa ariztia da. Eta iparraldean ez duzu topatuko eukalipto dei bat, ez dagoelako. Eta pinudirik ere ia ez. Bale, orduan, pertsona desberdinak, erabaki oso desberdinak hartu dituzte klima, topografia, lurzoru berdinarekin. Beraz, alternatibak egon badaude. Ja, pixka bat bukatzen hasteko, gogoratu nahi dizuet ataka oso estuan gaudela. Orain, denak oso kezkatuta zaudete musikoarekin, nik oraintxe kendu dut lehenengo aldiz ez dakitzen bat egunetan, esan diate YouTuberako bedela hola grabatzea. Baina gogoratu orain da urte eta hilabete baten, koronavirusa etzen existitzen edo ez genekin horren berririk. Orduan, klima aldaketa zen kezka. Eta Madrilen egin zuten bilera, eta Greta Thunbergek nola pasatu hartun Atlantikoa, eta klima aldaketa. Bai? Klima jarraitu aldatzen. Naiz eta ahaztu egin zaigun urte honetan. Eta klima aldaketa eta pandemia eta beste mila gauza ez dira krisi desberdinak, dira krisi berbera. Daukagu ingurumen krisi erraldoia. Hemen daukazute 2017an munduko milaka ikerlarik sinatu genuen artikulu bat. Artikuluaren izenburua da munduko zintzilariak gizateriari abisua. Bigarren abisua. Lehenengo abisua izan zen 1982an. Urte hartan izan zen Rioko gailurra, eta urte hartan esan zen, ojo, klima aldatzen ari gara, biodibertsitatea galtzen ari gara iristen, mugan. Garai baten pentsatzen genuen mundua oso handia zela, baina ja, bukatu egin zaigu. Eta hasi behar dugu hobeki zaintzen. 25 urte pasa dira, bigarren abisua. Trena lehengo abiadura berean doa, baina amildegia askoz ere hurbilago dago lehen baina. Edo errotik aldatzen dugu gure jarduera, edo koronavirusarena izango da txorakeri bat etorriko zaigunaren aurrean. Eta bereziki, esaten duguna, milaka zientzilarioik da, ezin dugu jarraitu lehengo bizimodu eroarekin. Hasi behar dugu arintzen. Klima aldatzeak, esate baterako, noski, klima aldaketaren kontra borroka egin daitekela. Ez da borroka merkea, ez dirutan eta ez esfortzuan guztioi kostatuko zaigu. Eta hemen ere beste zerbait, antzekoa. Orduan, ikusten duguna da, ez ditekela jarraitu gero eta modu intensibogoan ingurumena ustiatzen. Eta denbora erik, ez zaigu gelditzen. Hemen dauden gazteenek latz pasatu behar dute oso denbora gutxian, etorriko zaien klima, etorriko zaizkien problemekin.
Orduan, pixka bat basogintzaz zabalago edo pentsatzen, bueno, izaten daulako dikotomia bat, ez basoa ustiatu, basoa kontserbatu, benetan ez da dikotomia bat, benetan gradazio bat daukagu. Baso bat eduki dezakegu, bertako basoa ez ukitu gabe, eta hori da kontserbazioaren ikuspuntutik onena, edo eduki dezakegu beste estremoan, landare klonikoen azkunde hiperintensibo bat. Zer gertatzen da, bertako basoa ikutu gabe hemen egongo ginateke, ustiatua hemen, kanpoko landaketekin, ziklo luzeko espeziak alertzeak eta hemen ginateke, insignispinoarekin hemen, eta orain hemendik onera goaz. Gero eta ustiak eta gehiago, eta gero eta kontserbazio gehiago, gutxiago barkatu. Orduan uste dut hemen erabaki egin behar dugula zer nahi dugun. Ojo, ez du esan nahi denek berdin egin behar dugunik. Seguraski badaude aukera gauza guztiak egiteko. Baina denek berdin hau egitea oso txarra litzakela iruditzen zait. Honen inguruan badaude niri kuriosa egiten zait, lege asko egiten dituzte, eta gero lege horiek gauza batzutan aplikatzen dira beste batzutan, ez legeak, protokoloak eta olakoak. Hemen daukazute, 1984an, 13an egin zen Euskadiko baso plangintza. Eta bertan esaten zen, sortzen zen figura bat, baso babesle. Eta baso babeslea zen, leku oso malkarretan, hainbat lekuetan, pixkat berez arriskua daukaten lekuetan, baso bat modu harinagoan ustiatuko zena edo ustiatuko etzena. Eta esaten zen guztira, lur publikotan, 40.000 hektarea, lur pribatuetan, 74.000 hektarea babes baso izendatuko zirela. Guztira, 112.000 hektarea. Eta hau egingo zen 2030 urterako. 93tik onera, 30 urte pasatu dira, zenbat babes baso dauzkagu? 0. Ez da, hektarea erdi bat izendatu. Eta orduan, ni pentsatzen jartzen ez, goño. Zer aldatu da 93an pentsatzeko babes basoak behar direla, eta gaur ez. Gaur ez dago zer babesturik? Ez dakit. Urkuluko urtegia oso garrantzitsua hemen Bailara osoarentzat. Eta agian ez da komeni inguruan dauzkatzuten pinudi horiek baino bertako basoak edukitzea, uraren kalitate hobea eta behar izateko. Ojo, ez dut esan nahi bertako baserritarrari espropiatu bertzainik, hitz egingo dugu. Soluziotara nola iritsi, ez da baidatuko dugu. Baina nik uste dut, leku askotan behintzat, badagoela aukera baso babesleak eratzeko. Orduan hori krisia handi baten gaude, eta krisiak izaten dira etorkizunaz pentsatzeko garaiak. Gogoratu nahi dizuet, orain da urte bete, inork ezin zuela imaginatu ontara iritsiko ginatekinik. Inork ezin zuen imaginatu 3 hilabete pasatuko genitunik etxetik atera gabe. Tabernak itxita, non eta Euskal Herrian tabernak itxita dengo zirenik. Eta elkarte gastronomikoak, zer esanik ez. Eta musikoak ibiliko ginatekenik. Eta lara egin dugu. Zergatik ez dagoelako beste remediorik. Aukera zen hori edo okerragoa. Balen klima aldaketa hitz egin dizuet eta dauzkagu bi aukera. Bata da txarra, eta bestea da oso txarra. Baina txarra lortzeko kosta egingo zaigu. Aukera hau hartu duguna koronavirusarekin txarra izan den bezala, baina eske alternatiba okerragoa zen. Orduan nik uste dut 21. mendean ja ongi sartuta gaudela, ezin dugula jarraitu pentsatzen 19. mendeko eskemekin, eta pentsatu behar dugula zer egin gure basoekin. Eta berezik pentsatu behar dugu Euskal Herria aldatzen ari dela eta jarraituko duela aldatzen, askoz ere tertziariogoa da, askoz ere hiritarragoa da, eta beharrak desberdinak dira. Orain itxialdian ikusi da ze premia daukagun bizidunek, biztanleek, ez dakit, aisialdiarako. Premia fisikoa daukagu, gure osasuna horren menpe dago. Orduan, nik uste dut, besteak beste, hau dela herri lurrak berreskuratzeko unea. Gipuzkoak eta Bizkaiak, garai baten bazuzkaten herri lur asko, Nafarroak eta Arabak bezala, baina saldu egin zituzten karlistaren ondoren okerrezpan dago. Orain zergatik ez ditugu berriz ere erosten herri lurrak, baino ez, papera produzitzeko, eta biztanleek behar duten horretarako. Eta nik uste dut, besteak beste behar dutela aisialdiarako, eta nik esango nuke, herri handia baldin bada eta oinatia handitzat hartuko dut, ez dakit, asartuko zareten edo kontrakoa, baina olako dimentsioa daukan herri batek eta bereziki industriatik bizien batek,
batez ere pentsatu beharko lukela basoa kontserbaziorako, ura mantentzeko, karbona pilatzeko, aisialdiarako eta olako gauzetarako. Esaten bai dazute herri oso txiki bat, bueno, hor igual logikoa izan daiteke, baita ere, basoa ustiatzea eta baina igual ez eukaliptoa baizik eta Nafarroan egiten den bezala. Pagoa edo aritza edo dena delakoa. Baina hori gainera turismoarekin eta beste gauza batzurekin osatuz. Jabe partikularrak, baserritarra, kaletarra, enpresa handiak, jabe oso desberdina dira, eta nik uste dut, bakoitzak gauza desberdinak egin ditzakela, eta segurazki egin beharko lituzkeela. Ez dut ulertzen, baserritar batek, nola saldu lezaken gaur egun lurra, 10 zentimoan metro karratua, saltzen ari dira askok. Baina gainera saltzen ari dira, Euskal Herritik kanpoko enpresa bati. Gero ez hasi kejatzen zure etxe inguruan suteak baldin badude, itxurriak agortu badira, edo kamioiak pasatzen badira zure baserriko bidea ondatzen. Biak lotuta daude. Bai, eta gainera, 10 zentimon metroa, bastakit batek 10 hektare baldin baitu, 10.000 euro dira. 10.000 eurok inori ez diote salbatzen etorkizuna, ez du balio kotxe bat erosteko, telatua konpontzeko agia, baina justun, eta hori bukatu da. Orduan, nik uste hor zer pentsatu beharko genukela. Beste gauza asko egin daitezke. Badira, baso jabe partikularrak, baso dibertsuak landatu dituztenak. Hau, aiako argazki bada, eta baso mota desberdin pila badaude. Eta dena pribatu da hor. Zergatik dena berdindu behar dugu. Edo baditugu, baso jabe pribatuak, kontserbatzeko basoa dauzkatenak, gaztainadiak, orlako ariztiak, ez dituztenak guztiatu ere egiten. Honen adibidea da Bertiz. Bertiz badakizute, pertsona aberats baten saila zen, eta oparitu egin zion Nafarroko gobernuari 2.000 eta gehiago hektarea baso, lur, kondizio batekin, inoiz ez zela basorik moztuko. Ez dugu orain YouTubeen utziko Nafarroko gobernuak hori baldintza hori bete duen edo ez, baina gaur egun honek izugarrizko dirutza ematen du. Basoa ez mozteagatik, ze bertatik bizi dira, kanpinak, nekazal turismoak, ostatuak, mendigidariak, ez dakit, 1000 pertsona. Bai? Deba Goianan bertan daukazute baso jabe kooperatiba bat, Tantai kooperatiba, bultzatu nahi duena basoa ustiatzea, baina bertako espeziekin. Bildu lurrak baserritar txiki pila baten artean, eta goazen denen artean zentzuzko zerbait egitera. Problema da, nik nire hektarean bakarrik pentsatzen baldin badut, hemendik 80 urtera moztuko den zerbait ez da komeni, ez da kontura ateratzen, baina askoz ere lur gehiagorekin hitz egiten baldin badugu gauzak aldatu egiten dira. Edo badauzkagu, herri lurrak modu harinean ustiatu daitezkenak. Nafarroan hipertipikoa dena. Denetatik bai badaude pinudi batzuk, badaude alertzedi batzuk, pagadik, larreak, ez? Nafarroan pentsatzen dugu, hau, ideia hona dela. Diru gutxiago ematen du, eukaliptoak edo insignizak baina hau nahi dugu. Edo badira, lurra erosi izan dutenak beste onura batzuk zaintzeko. Hemen artikutza duzu da. Artikutza duela 100 bat urtean Donostiako udalak erosi zuen uragatik. Bailara oso erosi zen, ia 4.000 hektarea. Eta bertan, bere obsesia izan da, ura. Eta ura zaintzeko zer egin dute? Basoa zaindu. Eta daukaten munduko urik onena, munduko basorik ikutu gabena daukatelako. Esageratzen ari, ez da mundukoa. Baina oso biodibertsitate altua, oso baso zarrak, oso gauza interesgarriak, uraren mesetan urronek, bertako egur guztiak baino 1000 aldiz gehiago balio dulako. Askoz ere gehiago. Gehiago, hemen daukazute Lurgaia fundazioa. Hau dira, Bizkaian hasi ziren, orain Gipuzkoara ere zabaltzen ari dira, da fundazio bat, irabazi asmorik gabekoa, eta bi gauza egiten dituzte. Ari dira lurra erosten bertako basoa berreskuratzeko, eta hauen ez dute ustiatu nahi, kontserbatu, eta ari dira baitere lur jabei ordaintzen, bida zuek dauzkatzun altza horiek ez itzazu moztu, eta nik ordainduko dizut, horrek pinutan emango luken dirua. Edo, zu daukazun eukaliptu sail hori, nik ordainduko dizut ez mozteagatik, baizik eta horren ordez sartzeagatik aritza. Holako gozak egiten ari dira gaur egun. Eta orduan, ez dakit kezkatuta zaudeten, edo ez nik uste dut kezkatuta egoteko arrazoiak badaudela. Baina galdera da, zer egin dezaket nik. Eta nik, segun,
Guztiak gara desberdinak, guztiak dauzkagu bakoitzak bere mugak, bakoitzak bere aukerak, ez naiz ni hemen inori lezioak ematen hasiko, edo esaten hasiko zer egin behar duen berak, baina gauza asko egin daitezke batetik foru aldundia gobernuak, nik uste dut lehenengo gauza egin dezaketela dela beste politika bat bultzatu guztionak diren lurretan. Pribatua aparte, baina guztiona den lurra, benetan papera nahi dugu. Bizkaiko diputazioak eukalipto sail oso handia dauzka. Papera da bizkaitarrek behar dutena gaur egun, ez dakit. Subentzioak, arauak berrikusi, ez? Eta bereziki, balen aipatu dugun biodibertsitatea eta hor dauden kalte horiek konpentsatu nahian klima aldaketari aurre egiteko eta beste gauza batzuterako. Udalak, nik uste dut, orain dela momentu udalek lurra erosteko. Garai baten askoz ere lur gehiago izan zituzten, eta garai baten lur horiek oso importanteak ziren bereziki baserritarrentzat. Gaztaina biltzen zen, perretxikoa, iratzea, mila gauzan, kanadua ibiltzen zenan, bueno, zergatik ez hori berreskuratu. Agian gaur egun gaztainak ez dualako salidarik, baina aisialdiak izugarria, ez? Eta gero importantea, herritarrak informatuta mantendu, irten bideak eskaini, nik zer dakit. Baserritar bat justu xamar dabil, bueno, ez baldin baduzu eukaliptoa sartzen, nik pista konponduko dizut baserrira. Ez dakit. Baserritarrak, nik uste lehenengo gauza pentsatu egin beharko luketela. Nere lur guztiak salduko ditut 10 zentimo, 20 zentimo metroa. Horrek zerbait salbatuko du. Horrek hainbeste lur baldin badaukazu, horrekin ja jubilazioa ordeinutu daukazula, bale, isiltzen naiz. Baina hori da gehien komeni zaizuna, eta lehen esan dakoa. Eta horren truke iturri arriskuan, etxeko pista arriskuan, sute arriskuak eta bar. Edo lur hori saltzeak nire ondoren goi mesete egingo dia. Gaur egun 10.000 euroiek nire biloi ze diferentzi markatuko dia, ez? Eta gero uste dut, elkartu egin daitezkela. Eta pentsatu, beste mozta batzuk, beste ustiapen batzuk, eta bar. Eta gero beste gauza bat ere badago. Askotan, baserritar batek, dauzka bere lurrak eta bar, baina alabak dauka zalditegi bat. Edo semeak dauka nekazal turismo bat. Egitan uste duzute, nekazal turismoak bertin funtzionatuko duela, nahiz eta etxea oso politia izan, inguruan baso mota bat edo beste izan, nik uste dut ez. Nekazal turismoak gero eta exigentego bihurtzen ari dela. Kaletarrak, lehenengo gauza, bertako baserrietaren produktuak erosi. Hau dena ari da gertatzen baserria gainberan doalako. Eta baserria gainberan doa arrazoi bakar bategatik. Ez ditugu beren produktuak erosten. Ez du ordaintzen produktu horiek dakarten kostua. Euskal Herriko biztanle osoak erosiko balu bertako esnea, bertako letxuak, bertako haragia, baserria salbatuta ez aberatsak lirateke baserritarrak. Ulertzen dut familia batzuk oso larri pasatzen ari direla, bale, ez naiz hasiko esaten denek erosi behar dugu hori, ez? Gaizki daunek erosi ezala kanpoko esnea, baina azkenean hor ez dago diferentziarik baten bizimoduan, eta diferentzia izugarri daukagu ingurumenean, ez? Nik uste dut paperaren kontsumoa murrizten hasi behar dugula, ez bakarrik eukaliptuari aurre egiteko, hau da, hasi behar dugu, askoz ere gehiago, gure eguneroko bizimodua aldatzen, ez? Elkartu, lurrak erosi, edo zaintza bultzatu, lehen esaten dari nintzen, adostu baserritar batekin bida, guk ordainduko dizu gainbeste, zuk basori ez mozteagatik edo, ez dakiz egiteagatik. Eta bereziki, kaletarrak, edo, biztanle guztiok daukagu aukera politikaria konbentzitzeko. Lata eman, modu honean, baina politikaria berdin da zinegotzia, alkatea, edo diputadoa, kalera ateratzen denen, eta denak galdetzen badiote bakarrik reala, kiroldegia, edo atletik, hor jarriko du dirua. Bizidunek galdetzen badiote halako mendiz, halako basoz, halako errekaz, orduan, arreta gehiago jarriko du horretan. Eskerrik asko. Bueno, batek galderarik edo baldin badako. Edo kritikarik. Espadot gaizki ulertu,
zuen lana da Eusko Jaurlaritzako enkargu bat, ezta? Bai. Ze ondori atera da Eusko Jaurlaritzak? Hau da, egin du hausnarketa bat, eta hausnarketa egin badu zen neurri hartu ditu. Bueno, lan hau aurkeztu genuen 2008ko urtarrilaren 30 okerrezpan dago. Zen legebiltzarrarentzat. Handik okerrezpan dago 2 astetara legebiltzarra desegintzen hauteskundeak ditu zituztelako. Eta handik 3 astetara Zaldibarko zabortegia hori zen. Eta gero pandemia etorri da. Orduan, ez nuke esperoko gehiegi egin izana. Nik oraindik ez dakite horren berririk, gero Jaurlaritza aldatu da, beste batzuk daude sail hortan, ez dakit. Baina pentsatu nahi dut, inoiz parlamentariek honen inguruan zerbait hausnartuko dutela eta zerbait hitz egingo dutela. Berez, lana oso kontundentea da, edo Nikola somatzen dut, eta ematen du aldatu nahi badugu neurri kontundenteak behar direla baita, eta ez bakarrik norbanakoak, baizik eta administrazioak ere zerbait egin beharko duela. Hau da, neurrietako bat izan daiteke eukaliptoak debekatzea? Ez dakit legez hori egin daiteken edo ez. Esaten duzun bezala lana oso kontundentea da, eta gu oso harrituta geratu ginen. Hau da, urteak genera matzan eukaliptoen inpaktuak aztertzen, baina ingurumen azterketak komplikatuak izaten dira. Ez dakit lehen COVID-a aipatzen duen eta hidroxiklorokin hasieran esaten zuten. Ikerketa batek esaten du, bai ez eragiten duela, beste batek ez, eta ikerketa pila bat metatzen direnean ikustezu, bueno, bai ez eragina ez oso handia, ez? Tardun pentsatzen genuen horrelako zerbait izango dela. Ez? Guk topatzen dugu bertako erreketan xomorro gutxiago, baina seguru beste nonbait gehiago topatzen dutela, eta ez. Da? Oso konsistentea. Leku guztietan topatu ditugu behin eta berriz inpaktu berak. Eta guretzat lehenengo harrituak gu izan gara. Beraz, bai, ikerketa oso konsistentea da, emaitzak oso sendoak dira, eta nik uste dut kezkatzeko modukoak direla. Hortik aurrera zer egin daiteken nik legetaz ez dakite. Baina hor badago beste kontu bat. Agian eukaliptoa landatzea ez daiteke debekatu. Baina behartu ere ez, Inor ez dago behartu da eukaliptoa landatzera. Hemen nagusia. Arturo, atzaldeon. Oin komentautako aritik, bueno, zeuk ez nipe ez dakit, debekatu leiken edo ez, baina, bueno, jakin ez, baina suposatzen dut debekatu ahal izango dela. Beste gauza asko debekatzen dien moduan, ez? Hau da, gutanok, asumiduta dauko beste jardura ekonomiko askotan debekuak edo aginduak edo bete biharrak markatzen diala legez, ez? Ingurumenari begira eta osasunari begira. Basogintza jarduera ekonomiko bat dan momentutik eta ingurumenian halako inpaktu potolua iten dabela argita garbi egonda, honezkeroia legeztatuak eta gombiako litzake aspaldi, ez? Bueno, badira udalerriak debekatu dutenak. Alkizak, mutrikuk ez dakit baitare, Araban bakarren batek, badira batzuk. Ez dakite orain esaten zenbatek. Gero, nik ez dakiana da, udalerri batek hori legez egin dezaken, edo foru aldundia udalerrien gainetik dagoen, ez da eremu urbanoa baizik eta kanpoan hor ja, zeinek agintzen duen eta zeinek ez, nik ez dakite esaten. Arrazoi guztia daukazu, da, ingurumena guztiona da, ez da bakarrik lurretan gertatzen da, baizik eta horrek gero eragiten du suteetan, uretan eta mila gauzetan, eta orduan, gauza asko debekatzen dira guztion eskubideak errespetatzeko, eta nik uste dut, izan daitezkela argudiak hortarako, baino ez nuke legetan sartu naiz, hortan oso txarra naiz. Dana dela, zuk, jende honekin, ez dakit, zela bateko harremana aukitzen dozu, hori Jaurlaritzako jenteakin, edo teknikarixekin, edo, irunguru horretako jenteakin. Zuk ikuste dozu, borondaterik badagola horretako? Osa, ez dakit, borondate kontua dan, ausardia kontua, edo ez dakit, edo jakintasun kontua dan, baina zuk ikuste dozu, hemendik urte batzutara ez dakit, plazo, ez dakit, luzera, edo ertainea, holako aldaketa potolotxo bat emolikena, bai legedi aldetik,
bai debeku aldetik edo bai protokolo aldetik, ez? Osea, ez dakit, praktika egokixen protokolo bat markau eta betetze eraikera. Nik konbentzituta nago aldaketa handiak etorriko direla. Ez dakit zen norabideetan. Eta gero, erakunde hauek pertsonak dira. Eta askotan, erakunde berean, bi pertsonak, bulego berean dauden bi pertsonak, askotan oso ikuspuntu desberdinak eta kontrajarria dauzkate. Nik bai Jaurlaritzako teknikarekin eta baita ja, ez dut esango Urkullu eta Tapia horiekin ez dute bilerarik izan, baina esan dezagun bigarren mailako edo hirugarren mailako politikariekin ez. Eta batzuk oso kezkatuta daude, eta beste batzuk oso kontrako oso ondo ikusten dute. Berdin foru aldundietan eta berdin besteetan, ez? Baina iruditzen zait, esaten ari nintzen bezala, ingurumen erronka gainean daukaguna, hain premiazkoa bihurtuko dela urte gutxitan, hasi beharko dugula orain imaginatu ez genitzeken neurriak, ez ditzakun neurriak hartzen. Nik horatzen dut justu orain urte bete, gaur urte bete, egin genuen lagunekin mendirtera bat, eta aritu ginen esaten, txinatarrak bai potroak, nola itxi duten hiri oso bat, milioika biztanle dituen hiri oso bat, eta denak etxean sartuta, eta hori imaginazioa da Europan. Eta imaginazioa zen duela urte bete justu, eta egin dugu. Orduan, gauza asko egingo ditugu gaur egun imaginatu ez ditzakegunak. Ze amildegia hor dago, eta gero eta horbilago daude. Eta kontu hori basora ekarrita, ez hau zegozu mundu mailan legedia ez dakit murriztaile bat, edo debekatzaile bat, edo ez dakit, olako basakerixak ikia depikatzen daben herrialde bat, eskualderen bat, edo kasuren bat, legez? Esango nuke baietz. Ez dakit zehazki ze lege dauzkaten, baina esate baterako Kanadan basogintza oso importantea da. Izugarrizko industria da, hemen baina askoz ere garrantzia handiagoa dauka. Baina Kanadako basoak dira beti bertako espeziekin. Eta baso guztiak eta oso intentsiboa dauzkate. Baina etzai burutik pasa nik dakidala bintzat kanpotik espeziak egartzea. Eta Europako leku gehienetan, Kroazian dauzkate sekulako ariztiak eta aritza ustiatzen dute, hemengo aritz espezie bera. Eta espezie arrotzekin, nik esango nuke, Europan bereziki penintsulan, ze pasa bidasoatik iparraldera eta espezie arrotzak oso gutxi ikusten dira, dena dira bertako espeziekin, eta bestela, Brasilen, Uruguayen eta alako gauzekin. Eta lehen, esaten zen duna pixka bat, etorkizunan nondik edo etor daiteken, orain daukagu beste aldagai bat eta da globalizazioarena. Duela urte batzuk, Hernaniko paper fabrikak ekarrizun ez dakizen bat egur pila Eucalyptus globulus, hemen landatzen den gauza, berbera, Paraguaitik. Hemengoa baino merkeagoa. Ereñozukoa baino merkeagoa, eta Ereñozu da Hernaniko auzo bat. Orduan, norbaitek uste baldin badu gaurko prezioak begiratuta, eta hau landatuko dut, eta hemendik 15, 30 urtera, dirua baterako, hori oso zalantzan dago. Gaur egun merkatuak dira izugarri volatilak. Eta orduan, nik uste dut, bereziki nik eskatuko saituko nitzake inbertsio etikiak egin. Ze gero agian, hobe da gutxi irabazi, baina ez galdu izan da lehenagotik. Arturo, nik beste hitzaldi batzutan eta entzunda eta nola baso lurjabe handiek dauden enpresa batzuk, eta zuk esan duzun bezala ez, non lurrak erosten dituzten, eta gurra ustiatzen duten. Nere galdera da, zenbaterainoko pisua daukate lobby horiek Gipuzkoa eta Bizkaiako baso politikak baldintzatzeko orduan. Hau da, klase aldagaia zenbaterainoko garrantzitsua izango litzateke. Nire iruditzen zait, indar desente daukatela. Lehen, aipatu ditudan topikoetako batzuk, hor daude, baina hori, zenbat diru eman izan duen pinuak eta zerbait eman du, baina kontutan hartu duzute egin duzuen lana, hainbester ez du eman. Zenbat barne produktu gordinaren ze portzentai den, eta oso zalantzazkoa egiten zait, hainbestekoa izatea. Eta gero, hainbat teknikarirekin izketan, beti esaten zutelen aipatzen zen Jaurlaritzako teknikariak eta beti
lobi gogorra forestala da Euskal Herrian. Baina, duela urte batzuk, okeraz banago izan zen Ibarretxeren garaian, Jaurlaritzak diseinatu zuen, nola deitu zion, biodibertsitate plana olako zerbait zen. Eta kontratatu zuten pertsona bat hori idazteko. Eta idatzi zuen nire ustez oso ona zen plana, hori iritziak dira, ez? Bakoitzari gustatuko zaio gehiago edo gutxiago, baina esaten zian, plan hau idazteko, eztabaidatu berritzen dut sektore urbanoarekin. Eta sektore urbanoa horrek dirua bai mugitzen dula, ez? Eztabaidatu izan behar izan dut industriarekin, garraio sektorearekin, ez dakitzarekin. Eta denek esan dute, venga, bale, iritsiko gara akordiotara. Lortu ez dudana, inongo akordiorik, esaten zian, da sektore forestalarekin. Oiek, ez da pentsature, ez dakit. Berak esan dakoa, ez nintzen eztabaida horietan egon. Baina hor, badago, sektore bat nire ustez, daukan garrantzi ekonomikoa, baino indar gehiago eragiteko gaitasuna izan duena, eta segurazki, lan asko egin dutelako, zakit, propaganda irudia eta horlako gauzak lantzen. Ez da, beren kontra bezik eta, ze abilezia izan duten bere ikuspuntua bultzatzeko. Niri gustatuko leitzeak esatea basogintzan hoberagoa zela. Baina egunero begiratzen dut basoa eta nire sensazioa da okerrera goazela. Hau da, denborak aldatzen doaz, baina gaur egun makinaria gehiago gehiago erabiltzen da, lurra mugitzen da, soildu egiten da erabat, eta hori pinuarekin ikusten dugu, baina eukalipto artean da beste pasoa gehiago. Esan duzunez, matarrasa botatzeaz gain, gero tokoiak edo hiru belaunalditan ateratzen dira. Orduan, ikusten dudana da, arazo handietakoa daukagula da lur galera. Eta lurra bai ez daukala ordezkorik. Hau da, hori da epe luzeko aberastasun bat. Guk orain daukagun lurra da duela milaka urtetan sortu den lurra. Eta galtzen dugu urte betean milaka tona. Hori oso errez kalkulatu dezakezute. Gipuzkoako Foru Aldundiak esate baterako dauka app bat, telefonoan, ez daukat hemen, mugikorrean begiratu dezakezute, orain, Oñati errekan, zein den errekan emaria, eta zein den ubertasuna, zenbat lur daraman, zenbat solido daramatzen. Eta konparatu daitezke Euskal Herriko erreka desberdinak. Eta izugarrizko aldea dago. Deba izan da, hamarkada askotan, beti txokolate kolorea zeraman erreka. Pinudi oso leku malkarretan, berez geologikokin nahiko leku zailak dira, pentsatu plentsi alde hortan, eta zen malkarrak dauden, gehi autobia, gehi abiaro ondiko trena, eta hori dena da lurra galtzen ari garela. Eta lehen artikutza ipatu dut, artikutzako errekak ez direla ugertzen. Ia inoiz ez, kriston jasa bota eta alare erreka garbi. Oso azita, baina garbi. Hori da, lurra non galtzen den, eta non ez bai, diferentzi izugarria dauzkagu Euskal Herrian bertan da. Eta esaten zenuna, beste gauza batzuk errekuperatu daitezke lurra, oso zaila da errekuperatzen. Oso luze hartzen du. Bai, noski, kontuntentea, zure hitzaldia. Nahi nuke itxaropenari heldu. Eta aipatu duzu zein dezaket, ni neuk, ez da? Eta aipatu duzu hor, kooperatiba bat, ari dela lurrak erosten, basoak, bertako basoa mantentzeko eta babesteko, ez da? Banun horren zea, errepikatuko duzu berriro izena? Bai da, Lurgaia fundazioa. Lurgaia, hoi da. Besterik ez da? Beste asko badira. Nik ezagutzen ditut, partikularrak lurra erosi dutenak bertako basoa landatzeko, edo basoska bat zegoena oraindik gazte xamarra, eta ezagutzen ditut, partikularrak gaur ari direnak batzen, bere herrian gauza bera egiteko. Ez du
zertan alako fundazio izan daiteke, bueno, esan dako, orain, hain merke saltzen baldin bada, orain da momentua olako gauzak egiteko. Hau da, nik uste askotan daukagula joera besteri eskatzeko egin dezaten, ez? Jaurlaritzak egin barko luke, udalak egin barko luke, baserritarronak egin barko luke, bueno, bai, baina guk ere egin dezakegu. Bai, hori da. Bueno, ikusita nola dago basoak eta nabarmena da goikoak erabaki bat hartu orduko izugarri berandu dela, ez? Orduan, ez gaude antolatuta presioko talde bat, zuen inguruan, nola baite hau bultzatzeko, eta iraultza sekulan ez datorri boteretik ez? Bueno, iraultza sekulan ez datorri unibertsitatetik, hori argi duki. Guk egin dezakeguna da egiten ari garena, esplikatu datuak. Gero hortik aurrera, gizarteak pentsatzen baldin badu hau garrantzitsua dela, gizarte mailako zerbait egin behar da. Lehen, ekonomiaz eta aritu gara. Erakutsi dizuet argazki bat, esan dizuet Kutxako baso bat, eta PFC labela zeukala, eta bueno, egun handik argazki hori atera, eta handik egun pare batera, haitu nintzen izketan Kutxako nagusietako batekin zen jefe demobilizado. Nik ez ekin bazenik ere, baina hori omen da basoaren arduraduna. Eta esaten zian Kutxak zitula 1000-tik gora hektarea baso, ia guztia zen pinua, eta, bueno, esplikatzen zian, nola ustiatzen zuten da ber, talako baten zan nimon, da ber, esaidazu egia, zenbat diru ematen dizue baso horrek, 1000 hektarea baso, eta esaten zen egia, 0. Egurra saltzen noski diru ateratzen dugu, baina hori gastatu behar dugu gero basoa itxi, landatu, garbitu, ez dakitze, bueno, baso lanetan, ez? Orduan, norberak egiten baldin badu lan hori, horrek diru ematen du. Baina, enpresa handi batek, olakotan oso diru gutxi, 0 santzian, ez dakit gezurretan ari zen, ez dut ez. Eta orduan, norbaitek dirutaz baldin badaki Kutxa badaki, eta hoi da ematen duen dirua, edo gordun urteetan ematen zuen dirua, eta hoi zen, esango nuke, egurraren prezioa altuena zegoen garaian, 2007 urtean, okerazpan dago. Beraz, esaten zen duna, etekin ekonomikoa globala oso txikia da, horrek ez du esan nahi, enpresa zehatz batentzat edo pertsona zehatz batentzat garrantzitsua ez izatea, baina gizarte moduan, nik uste dut, beste gauza batzuk bultzatzen azteko momentua dela. Eta azteko momentua dela, pentsatzen, ze mundu arraio utzi behar diegu, urrungo belaunaldiei edo hoien urrungo belaunaldiei, ez? Orain, nik askotan pentsatzen du, hemendik 100 urtera zer pentsatuko dute gutaz? Lehenagokoek etzekiten klima aldatzen ari zirenik. Ari ziren, baina etzekiten gaur egun badakigu. Eta hemendik 100 urtera esango dute, zuek bazenekiten. Orduan, bi aukera daude. Zuek bazenekiten eta eginalak egintzen dituzten eta zuei esker gaur egun hala moduz gaude, edo zuek bazenekiten etzen duten ezer egin, eta horregatik gaude gu orain gauden bezala. Eta bi bide horiek gaur abiatzen dira. Ez da hemendik 10 urtera, 20 urtera. Horren mezu ezkorra ematea, baina iruditzen zait, errealitatea hori dela. Eta datuak zenbat eta gehiago aztertu, gero eta gehiago hori ikusten dugula. Klima aldaketa lehen, baute zen ez ote zen. Ikusten ari gara, gero eta azkarrago doala. Eta egiten ditugun predikzio guztiak azkenen motx gelditzen dira. Eta orduan, biodibertsitate galerarekin ere gauza bera, gainbera doa. Europan ere gainbera doa, Euskal Herrian ere gainbera doa. Bai, orain garai baten baino zozo gehiago ikusten da, konforme, bai, baino ari gara galtzen espezie pila zerbatik, ari garelako intensifikatzen asko ustiaketak. Lehen, ez dakit esate baterako nekazal lekuetan, orain da 100 urte gauza bera atera duten lekuetan, maastietan edo garidiak diren lekuetan, ez? 100 urte daramatzate gauza bera ateratzen, eta 100 urte horietan biodibertsitatea bera doa. Ez dute aldatu garitik beste gauza atera. Jarraitzen dute gariarekin, baina gero eta modu intensiboan, gero eta pestizida gehiago, gero eta ez dakiz zer gehiago. Eta orduan, munduak ez du hainbesterako ematen. Gaur kalkulatu da, munduan bizigaren biztanleak mantentzeko behar ditugula planeta terbi. Hori mantentzeko. Nahiko bagenu denak gu bezala bizitzea, beharko genituzeke 2 terdi, edo ez dakit. Bako zerbait. Ez du ematen. Horren hori intensifikazioa ez da bidea.
nik uste dut lurjabeek etekin bat ateratzea bidezkoa dela, Dudik gabe. hori ez da zalantzan jartzen ez da, baina askotan ikuspegia da epe laburrera. Hau da, nik landatzen dut, beraz horren etekina nik nahi dut. Orduan zikloa da oso laburra, ez? 25, 30, 40 urte, eta eukaliptuak ahalbidetzen du zikloa artean gehiago laburtzea. Orduan, jentia horrekin itxutu egiten da, ez? Orduan, ondorietako baldin bada, ziklo luzekoak hobeak direla, transizio hori egiten ere lagundu egin behar zaio partikularari. Hau da, diputazioak adibidez laguntzen du landaketak, 150an edozein espezie dela. Guk, gizarte bezala edo oinatiar bezala nahi badugu bertako baserritarrek edo bertako lurjabeek bertako espeziak landatzea, agian ordaindu behar zaie 100%. Eta artean hori baino gehiago agian ere bai. Hau da, apostea baldin bada, oberanzko ingurumen bat eta basogintza bat sortzea, diruz lagundu behar da. Eta nik uste hor daukagula akatsa, ez? Ez dugu behar beste laguntzen. Hau da, laguntza hori udaletxek ere hartu beharko lukete errotik. Sinestuta proiektua hori izan behar dela. Ze ez da epe laburreko apustu bat, da epe luzeko apustu bat eta iraunkorra izan beharko dena. Orduan nik uste dut hor administrazioa badaukatela zertan aldatu. Guztiz bat nator. Zalantzari gabe. Ni konformatako nintzake, diputazioak erabakiko balu, bere lurretan politika aldatzea. Elitzak egutxi, hektarea pila badira. Eta, bueno, horrek ez luke konponduko hitz egiten ari garen arazoa handia udena, baina parte bat izango litzake eta gainera eredu emango luke. Erakutsi egingo luke beste aukera batzuk egon badaudela. Gainera lagunduko luke industria eraldatzen. Ze orain ze gertatzen da, industria guztia dago, bi gauzetara bideratuta. Dakigu paletak egiten insignis pinuarekin. Eta puntu eta gutxi gehiago edo papera eukaliptoarekin. Eta esate baterako garai baten asko landatu zen alertzea. Eta urte askotan alertzea ez du bat ere preziorik egin, etzelako zerrategirik alertzea lantzen zekienik. Gaur egun diru asko ari da ematen alertzea. Lengoan Nafarroko Arandoko alkateak esaten zian, bereiek alertzearekin oso gustora zeudela. Bueno, eta hori da, pixka bat, haien diru laguntza eman behar zaio baita ere zerrategiari aldatu dezan bere prozesu, ez dakit. Beste aukera asko egon badaude, egin behar da pentsatu. Hemen aritzarekin berdina gertatzen da, aritzak aizeteak bota, eta ez dago zerrategirik aritz horiek hartuko dituenek. Ez daude prestatuta. Orduan, karo, aldaketa dena izan behar da. Izan behar da aldaketa mentala, izan behar da industriaren aldaketa, izan behar da produktu berrien aldaketa. Aritzak ez omen du preziorik egiten, baina nik egunero ikusten ditut autopistan, Frantzitik datozen kamioiak aritz enbor osoekin, ez dakit nora eramaten dituzten, baina nonbait saltzen ari dira Frantziatik. Orduan, bueno. Nik bakote galderatxo bat. Lehen komento duzu, beste leku batzutan, adibidez Kanadan eta dana bertako basoak indaiten dabela, eta ez dabela kanpoko espezierik erabiltzen. Guk hemen da Kantabrian, Asturiasen edo dauen eukaliptuan ustiak eta honeik, forma berdinen edo munduko beste leku batzutan egiten dira? Edo bakarrik hemen... Holako, eukaliptoa leku batzutan landatzen da ikuspuntu multifuntzional batetik. Afrikan esate baterako, jende askok bere herriskan inguruan dauzkate eukaliptoak oso azkarrazten dira eta erabiltzen dute su egurra egiteko, paper, mila gauza batera. Baina holako esplotazio industrialak esan dezagun, nik esango nuke bereziki penintsulan, Brasilen asko dauzkate, Paraguai, Uruguai hortan ere bai, Ego Afrikan ere asko, eta uste dut Indian ere desente daudela. Hola, intensiboak, industrialak esan dezagun. Baina nik esango nuke, basogintzan tradizio handia dauzkaten beste herrialde askok hartu dutela beste erabakia. Eskandinavian, nonbait garrantzitsua baldin bada basogintza Eskandinavian da, ez? Ari dira bertako espeziekin lan egiten, eta askoz ere ziklo luzeagoarekin, eta beste perspektiba batekin, baina bilatzen dute balio erantzia handiagoko produktua. Orduan, Europa mailan, Espainia izango zen igual apurat gauzat desberdin da bien aiken edo...
Nik izango nuke Portugal, ez dago portugesik hemen ez, Portugal dela gehiena, ze Portugalia dena da eukalipto eta pinu plantazio intensibo bat, baino ez dakit ibili zareten Europako erdialdean, ekialdean, Rumanian, Kroazian egiten, izugarrizko basoa dauzkate, eta baso kultura daukate, baso ustiatu egiten dute, ez da paseatzeko eta bar, ez, baino dira bertako espezienak. Frantzian bertan nia dena bertako espeziekin egiten dute. Kalkulo batzuk, barkatu, kalkulo batzuk esate dute, gaztainandoak asko zer diru gehiago ematen duela Galizian eukaliptoak baino, ez dakit. Baina, badaude beste aukera batzuk. Europa erdialde ekialde horretan baitzutan mentzat hasi dira gauzak aldatzen, ez? Edo bentsat kezka bat basauan horre Bielorrusia eta inguru horretan hasi ziala edo azteko ziala matarraza ondiren batzuk iten da. Hor dago Bielorrusia eta Polonian arteko mugan dago baso, Europako baso zarrena da Diaguitzako basoa, azkeneko bisonteak etan daude. Han, aritzak dira, 3 pertsona behar dira aritz bat zehatzeko, bezarkatzeko, 45 metro alturako aritzak, hori da, iratiko abetorik handiena baino handigoak, eta nian izan ditzen den, ez nituen berri zen prismatikorik ez ditu, ze lehenbiziko adarra zegoen 25 metrotan. Da, izugarrizko baso bat, eta orain hor inguruan hasi dira ustiatzen. 1000 urtez, pakean utzita gero. Baina hori da oso gauza puntual bat esango nuke gero, Bielorrusian eta ze baso politika daukaten ez dakit egia zen. Baina esango nuke, esateatarako, Siberia guztian eta baso gintza oso fuerte ari da sartzen, baina dena bertako espeziekin. Eukaliptoak ez du hartarako balio, baina hemen ere eukaliptoak balio ez duen goi mendietan eta sartu dira Korsikako larizioa, ez dakinengo kriptomeria eta kanpoko espeziekin, ez da beste leku batzutan bertako espezieak lantzen dituzte batez ere. Eta kriptomeria eta etxatu dozula, eukaliptuak ikusi dauzulako kalteak itxeituan. Baina, nire kezkia da, hemen ingurutan eukalipto gutxi entzuten da. Baina, geroz eta gehiago entzuten da, insignizan ordez, kriptomeria talakuak. Eta, ostras, horren nik ez dakit ikerketeria dauen, baina... Nik ez dut ezautzen ikerketerik hortaz. Baina, taixua be, ez dugu peonik. Osea, haren azpixan, hanbe ez da gauza handirik urteten. Kriptomeriak ematen du Lausonianaren antzeko baso bat. Lausonianarena oso kasu berezia da. Lausoniana da Kanadako zuhaitz bat, hango egurrik preziatuena hori da, izugarri balio du, oso egur polita ematen du gorri-gorria eta altzariak eta egiteko erabiltzen da, eta hemen daukan prezioa da 0, inork ez du erosten. Orduan, kontu ez da bakarrik ze egurra den eta zenbat balio lezaken, baizik eta inguruan egota industria bat, gai dena hori transformatzeko eta bar. Orduan, kriptomeriak baso nahiko ilunak eta ematen ditu pixka bat hori izeidi batzun edo Lausoniana baso batzun antzekoak, baina nik esperantza badokat hori gutxinez ziklo luzeagokoa da. Neri zikloaren luzerak kezkatzen da. Iruditzen zait zenbat eta ziklo motxagoa izan, gero eta maizago daudela matarrasak eta gero eta erosio handigoak, eta gero eta denbora gutxiago bertako espeziak azkeneko matarrasatik errekuperatzeko. Pinudi zar-xamarretan gauza asko topatzen da. Pinudi gazte-gaztetan, ez, orduan, gauza bera da. Ez dakit, beste ere matek baldin mauk azeroai, beste lanik beste kontua bota bitzut. Eukaliptu alako txarra eta alako gaiztua berta, baina, bere ingurutan ikiko ditxo bere onurak, bere mesediak eta bere ekosistema aberatzak. Bai, noski. Segi Australia eta ikusiko dituzu eukalipto baso zoragarriak. Hoi da, kontago izu igual pizkatxoa bere... Lehen esanako, 600 espezie daude, badaude espeziak hemengo klima antzekokoak, eta badaude espeziak basamortukoak, goimendikoak, mota guztitakoak. Egurrak, badaude espezie batzuk, hemengo eukalipto bezala oso biguina eta oso txuriak, eta badaude egur batzuk, ura baino asko zere dentso gara direnak, uretara bota eta blop ondoratu egiten direnak. Australian, koalak ikuste eukaliptotan gora eta bera eta gozada bada, baina hori Australia da, ez dakit. Hemengoa zaindu beharko dugu, ez? Iruditzen zaite ontan duzten badugu, YouTubeen gauza luzegiak ez dira, gero arrakastatxoak izaten da hobe bertan duztea. Bale?
Eskerrik asko.